Etorri ziren karlistak eta nazionalistak. Jantzitxe euren jantzitxaz. Da pelotan ibili zirela, nien itzen juen. Umie, onden jau, 12 urte okuko nabezan. Gerra aurretik da hori. Bai, gerra aurretik da hori, bai. Bai. Da, Chico Viejo konfiterue, zauritute, zelan esaten da. Bai, zauritute. Eritute dauela. Hasi ziren karlistak eta eurek etorri zienak, hasi ziren tiroka. Da, apata sarrena, bizikletak eukia bizenak. Bai, bai. Eridu ia bien hankan. Etorri zan eridute, etxera etorteko, onantza etorteko, Chico Viejonetik paseu izan. Da, Chico Viejone honen izan atien. Da, esan nahi zen, mesedez eridute dauela, da, jentia atzien datorrela, eta sartzeko barrure eta kuretako apur bat. Da, bestik eitzen, hankia ez bota kanpora eta itxiatie. Horreitik egun zen, kartzelan, Chico Viejo.